etorkizuneko Nafarroa eraikitzeko aldaketa euria ari du. Aldaketa politiko eta soziala gauzatzeko oinarriak jartzen ari gara. Zatoz, eztabaidan parte hartzera. Honako gaietaz jardungo dugu. Pertsonak lehenetsiko dituen gizartea. Bere ingurunearekin bat etorriko den gizartea. Bere kultura bultzatuko duen gizartea. Askatasunen bermatzaile izango den gizartea. Heldu aldaketari, parte hartu ekainak 15ean Iruñeako planetarioan egingo diren jardunaldietan. Informazio gehiago aldaketaeuria.net webgunean eta apuntatzeko eman izena eztabaida@ehbildu.neten.